gara garaiz iritsi nahi nuke. Goze naiz. Ez kezkatu azpixuri, jenari asko dago. Bazegoen behintzat, kriponzi! Jenari piloa ekarri dut. Itxaron, hartu hau azpixuri, ja potxoki maixusta gozokia. Mille esker, kriponzi! Johan, azpixuri. Pozgarria da zuek hemen izatea. Mille esker, potxoki eta. Ez gara sekula potxokien festan izan, ez da azpixuri. Liura garria da! Basuetako iratxoet baino goze handiagoa du! Iratxoa! Bai, ben iratxo bat izan zen erregeren gazteluaren basoa. Benetan beldurgarria! Naiz eta iratxoa txikia izan erreinu guztia beldurturik egon zen. Kontoi ezu historioa, Johan! Historio bat ederki! Ea, inguratu zaitezte potxokiak. Potxokitu zaitezte nire potxokitxoak. Kantxo! Potxokitu zaitez, baina ez hain gertu! Abentura dun historia alda, Johan! Oh, benetan abentura asko ditu, indartxu. Eta txisteri baldago! Nire txisteak atxegin zaizkit! Bai, Ziriko, badaude txiste batzu. Eta printzesari baldago, Johan! Bai, potxokina, printzesa ere badago. Oh, kontazazu, Johan! Tira, kontazazu! Ederki, nik azpixuri ezagutu baino lehen hasi zen. Iratxo misteriotxu batek basoetako jende guztia beldurtuta zeukan. Oh, potxoki aita! Dagoeneko beldurtuta nago! Kontu zibili, potxokina. Iratxoa zuk uste duzun baino gertuago dago. Egun batean, iratxo arriskugarrienarekin topo egingo nuela pentsatu gabe erregeren gaztelutik atera nintzenean hasi zen istorioa. Hor dagoen hori, Frantzua egurgina dirudi. Iratxo beldurgarria itzuli baino lehen bukatu behar dut lana. Eta, norbaitek sagarra harrapatu dit. Norbaitek sagarra jandu! Iratxoa! Arrigarria, Frantzua entzundu dala zin egingo nuke. Johan, zu altzara. Frantzua? Ikusi alduzu. Nor? Paso honetan dabilen iratxo beldurgarria. Iratxoa? Denek ezagutzen zutela usten nuen, kinu ikaragarriak egiten ditu eta aurpegi itxusia dauka. Eta sagarra jandit. Hor barruan egungo da. Hemen ez dago, inor. Ziurra altzaude. Azpixuri! Hor dago! Bere ala argituko dut iratxoa den nala ez. Aha! Harrapatu dut, Frantzua! Begira! Hemen, nora joan ote da. Nik uste nuen baino azkarrakoa da iratxo hori. Baina orain txarrapatuko dut. Agur, Frantzua! Saina printzesa gaur arratsaldean itzuliko da, eta bere gela prestatu behar da. Zorua garbitu, eta bere horrez festa bat ospatuko dugu, eta gainera gure zerbitzariek... Nahikoa da! Oiasko errea, nik nahi nuen janaria! Guardia! Guardia! Lagundu! Nire oiaskoa. Jauna? Oiaskoa laporto dirate. Iratxo misterio txubat abil basoetan jendea beldurtzen. Ez dio asola, nire oiaskoa laporto dit norbaitek. Lapur hori arrapatzea nahi dut! Iratxo hori beti gose dagoela dirudi. Ideia zoragarri bat bururatu zait. Aha! Harrapatu zaitut! Utz nazazu! Min egiten didazu! Min egiten didazu! Inozoa! Itzut zaite, zona! Azpixuri! Azpixuri! Geldi! Geldi, lapurra! Itzut zaite, zona, lapurra! Ara, nora joan ote da? Aha, engainatu egin auzula uste zenuen, eh? Bixot! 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 Orain ez duzu ies egingo. Lan bikaina, Bixot! Guazen azkar! Ea, arrapa dezagun! Zein zen duzu iratxo? Ni azpixuri naiz eta hau Bixot da! Nortzarazu! Ni Johan naiz, erregeren laguntzailea. Iratxo bat izateko ez daukazu itxura basatirik.
Eta zu ere ez atzezkit oso gaiztoa iruditzen. Janari gehiago baldaukazu. Bai, jogi puska bat. Ederki. Besterik ez. Tira, esaidazu, zuk basoan bizi izan baino lehen, zer egiten zenuen? Baserriz baserri, ibiltzen nintzen lan bila. Jendeak barre egiten eta pikutara bidaltzen induten. Goze handia pasabear izan nuen garai hartan. Baina zuetzara iratxo bat, Azpixuri. Noski ezetz. Egun batean gizon batek ikusi ninduen eta istiluka hasi zen. Iratxo bat dabil basoan! Eta orain hori uste dute denek. Eta nahiko Janari lortzen dut. Bai, badakit hori. Eta lapurtzeaz gain ez aldakizu ezer egiten. Beno, zerbait bai. Jauziak eta zilipurdiak egin ditzake. Eta kainu eta hotz interesgarri pilo bat ere bai. Eta gainera, abesten ere badakit. Mi, zaldun gazte ausartura, joan zen borrokara. Bere lastanaren eskua lortzera. Elkartuko aldira. Oh, benetan liluragarria, Azpixuri. Berbada gazteluan lanen bat aurkituko dizut. Agian erregeren abeslaria? Ez, erregeren entretanitzailea. Hori hobea da oraindik. Txiste pilo badakizkit, baldakizu. Barkatu, Azpixuri, gaztelura joan behar dut. Erregerekin hitz egingo dut, eta ados badago, bere entretanitzailea izango zara. Oh, bai ederki! Zaldun gazte ausartura, joan zen borrokara. Dena prestago Sabina printzesa iristen denerako. Ederki, orain iratxoari buruz hitz egin dezagun, ze izen du? Azpixuri jauna, oso jatorra da, gazteluko entretenitzailea izan daitekeela uste dut. Jauna, Sabina printzesa bahitu egin dute. Bahitu? Deitu guardiei! Bai jauna, basoa zehar gentozela iratxoak eraso egin gaitu. Oh, nola ote dago gure Sabina gaixoa. Hume bat bestenik ez da oraindik. Azpixuri ezin daiteke izan. Aurrena guardiak sokaz lotu ditu eta gero printzesa eraman du. Gubiok bakarrik ies egin dugu eta printzesa baitu duenean zera oiukatzen zuen. Azpixuri! Aiene, bera da. Benetan, banik harrapatzen badut orduan bai egingo dituela oiuak. Sabina printzesa salbatu eta Azpixuri maltzur hori ekatzen duenak urrezko mila txamponeko saria izango du! Goazen aguro! Azpixurik ez du ies egingo! Arrapa dezagun! Zergatik baitu ote du, printzesa. Ez dut ulertzen. Hau argitu behar dut. Kaixo, Johan, zer modu... Aizu, Azpixuri, zergatik baitu duzu Sabina printzesa? Nik ez dut baitu, Johan, baina ikusi dut nortzuk izan diren. Guardiak bezala jantzita zeuden, biziren, eta gaztelurantz joan dira. Maltzur arraioak, beraiek printzesa zuk baitu duzula esan dute, zu errudun izateko. Zer egin dezakegu? Parkaida zu mesedez, Azpixuri. Guazen, badakiz zer egin. Geldi, nortzara zu. Oh, Johan, zuzara, benetan sentitzen dut printzesa zurekin ezek hartzea. Iratxo ere ez dut ikusi. Bero dago hemen. Isil zaitez. Afaria prestago lagunak, jan ase arte. Oh, mi eskari hona. Horaitxo bertan iratxo bat ere jango nuke. Eta ez Azpixuri bezalako txiki bat bakarri. Lasai jan lagunak. Bai, ederki, denak engainatu ditugu. Gure jaunak ongi sarituko gaitu Sabina printzesa bahitzeko egin dugun lanaren truk. Eta hoberena erruan. Azpixuri txiki inozo horri botatzea izan da. Azpixuri txiki inozo hori? Ei, hanka zapaldu didazu. Ez horixe. Jo egin hau zu, ze uste duzu. Nik jo ez da orain ikusiko duzu. Ez dute asko irango. Txikia naiz baina ez zuek uste duzuen bezain inozoa. Beraz, Waltriket maltzurra da Sabina printzesa baitu duena. Bai, erregeri esan eta garbi dezagun nire izena. Bera Waltrik ez arduratuko da. Pom, pom! Ez da hain erraza, Azpixuri.
Gualtiketen gaztelura joan eta proba bat lortu behar dugu. Iritsi gara, Azpixuri. Ez natu, Azpixuri. Hene, iratxo hau loti utxara. Zer, nor, lagun idazue, mesedez! Ara, hori bair froida, erregeren zaldunetako bat. Bera ere nastuta ote dago baiketan. Bere atzetik joango naiz. Zu ezkuta zaitea zemen. Zuk nahi duzun bezala, Johan. Gabon, Paizroi jauna. Ez alda hau pasiatzeko garai eta toki arraroa. Oh, Azpixuri, iratxorren bilan abil. Ualtriketen gazteluan, zer ari zara egiten hemen? Ez zaizu esola, utna zazu bakean, ea, guazen emendik! Guazen, txinpa! Ia, ia! Ena usekula rapatuko zaldi zahar horrekin. Poliki, txinpa! Ederki, Paifroi, non dago Sabina printzesa? Nire gazteluan, Johan. Non egongo daba. Baina ez kezkatu, bere ondoko gela batean jarriko zaitut eta. Eta Paifroi ere baiketaren partaide da. Erregeri esan behar dio. Baina erregeko oraindik nik baitu dudala uste du. Oh, Johan, ze demontre egin dezaket! Gela honetan sartuta ezin dezaket ezer egin. Ordoa, Paifroi maltzur hori eta hori galerazteko ezin dezaket ezer egin. Azkenik, denanik nahi nuen bezala gertatuko da. Azpixuri! Lagundu! Utz nazazu! Utz nazazu! Eskapi! Eskapi! Lastodun gurdi horrek ideia bat eman dit. Ea guardiari giltzak entzen dizkioten. Mutiko, Waltriket jaunak zurekin hitz egin nahi du. Zatoz nirekin. Oh, guardia baten orde, zerraldoi bat jarri didate. Ah, Johan, benetan pozgarria da zuen men egotea. Niri ordea entzaitatxegin traidorekin hitz egitea. Zergatik baitu duzu, printzesa. Une honetan, Paifroi jauna, erregeren gana doaz pixuri iratxoak errezkate eskatu, eta berak derrigor ordendu behar duela esateko. Aha, orain ulertzen dut. Errege ere printzesa bezala baituko duzu. Eta haien askatasunaren ordez, bere erregetzaren erdian irea izango da. Benetan azkarra zara, Johan. Zergatik ezkara elkartzen? Inoiz ez. Ongi orduan, guardia, eran mantzazu! Azpixuri! Azpixuri? Zede montre gertatzen, hau! Jauna, iratxo txiki hori da, oiuka! Azpixuri! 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 Guardia, eramantzazu bere gelara! Eta gero aurkizazu azpixuri txiki hori! Berriro gelara. Bere ala itzuliko naizkate mordo batekin! Azpixuri! Zartaren, Azpixuri. Guardiak ez harrapatzea, espero dut. Iratxo horrek ies egiten badu nire planak porrot egin dezakeztu ies egin behar. Kate hauek nahikoa izango dira mutiko hiek lotzeko, orain mailu handi bat behar dut. Azpixuri! Oh, oh! Horrela ederki egongo zara. Zerraldo inozo horrek enaukateekin lotuko. Horrengoan jotzeko presnago. Arrituta dirudizu. Beno, egia esan, handiago den norbait espero nuen. Ea, guazen, printzesa askatu behar dugu. Hauek balioko aldute. Azkar, miatu gela! Ez dute bengo giltza aurkitzen. Azkar, gure atzetik datoz. Sabina, printzesa? Johan! Haine derra zinela jakin izan banu, neronek baituko zintuzkedan. Tira, ez dugu txantxetarako astirik. Aguro, harrapaitzazuei ez egin baino lehen. Zuek alde gintzazuei, nik geldutuko ditut hauek. Azpixuri! Azpixuri! Harrapatu ditugu.
Pasabide horrek ez dauka irteerarik. Zuk hori uste duzu. Aha, tximinitik ies egin dute. Ei! Azpixuri bakarrik dago, harrapaza zueni Johan eta printzesaren bilanoan bitartean. Ibiltzaik ezte kontuz lagunak! Aiene, nola jeitxe behar dut? Azpixuri lortu duela, dirudi. Geldi! Alden du mesedez, printzesa. Eraso! Nire gizonek Johan inguratu dute. Geldi, nortzara zu? Inozo, Alena, ies egiten utzi diazu. Bakarri nengoen. Nola bai, zubira iritsi behar dugu. Guardiek harrapatuko te dituzte Johan eta printzesa. Ez, baina orain, orain guardi badator eskubitik. Eta beste bat ezkerretik, hoene, Johan. Bi bat inkontra, baina guardi handia da. Mila esker laguntzeagat. Ez horregatik, Johan. Angi, oso lan bikaina egin duzue. Gizon gehiago, Johan inguratuta dago. Johan, begira! Johan, azpixuri, azkar! Aguro! Arrapaitazue! Itxizazu atea, azpixuri. Ederki, seguru gaude. Nire osaba errege, arriskularrian dago oraindik. Pai Froi jaunak engainatu egin behar du. Ez dut uste, zaudela sai printzesa, Pai Froi jauna basoan utzi dut arkume bat bezala lotuta. Azpixuri, iratxo bat izateko lan ederra egin duzu. Baina zergatik itzuli zara, ez diguzu ezer zor. Ez zaitez inozoa izan, Johan, iratxo batek ez ditu bere lagunak azte. Ederki, orduan pentsa dezagun nola ies egin behar dugun. Behar bada jantzi arraro hauek gure iesa errazteko balioko dute. Arratoiak bezala rapatuta dauzkagu orgoian. Eta bihar erregere nire presoa izango da. Ongi lotuta egongo alda behintzat. Bestela deno korbera eroriko gara. Azpixuri, zu lehenengo. Gero printzesari lagundu eta ni guardiak distraituko ditu. Erreza da leiotik jauzi 150 metro beraka eta harri zorrotzak. Ongi, Azpixuri, zoaz. Norari da alarma jotzen. Johan da jauna, hemendik ikus dezakezu, begira. Egunen batean Johani musika irakatsi behar diot. Jauna, engainu bata! Azpixuri ies egiten ari da! Inozoak, moztu soka! Haiene, Azpixuri ikusi dute. Azpixuri, jauzi! Jauzi, baina hori arriskutsua izan daiteke. Ez! Ama! Iratxorrek ez digun lan gehiagorik emango. Azpixuri gaixoa. Ez dut luzaroan ezakutu, baina lagun ausarte eta ona zen. Penagarria da. Johan, begira, hor dago! Eroa izatea nekagarria da. Errege oartera zi behar dut, baina lehenik prefroiek hor jarritzen duen ikusi behar dut. Ez, ies egin du horrek erregaren gazteluan dagoela esan nahi du. Eta errege paifoiek esan dagoa sinisten badu errege gaztelutik joango da. Eta orduan, ene arraioa! Eta bitxar gabe ez den izango naiz gara iziritxi! Aguro! Jauna, ez diozu kasurik egin inozo horri. Azpixuri iratxoa da. Ohartzen zaitut, jauna. Iratxo txiki hori ez da bat ere fidagarria. Zu iratxoa altzara. Pai Froi jauna, printzesaren truke dirua nahi duzula esan dit. Errege, nien naiz iratxoa. Ez dut dirurik nahi eta Pai Froi jauna traidorea da. Baina ez zaldugula saiago hitz egingo, gozaldu ondore. Non dago, Pai Froi, aspaldi itzuli behar zuen! Jauna, errege etorri da! Azkenik, irabazi dugu. Ekar zaidazu errege. Baina bere armada osoa ere ekarri du. Zer? Begira, printzesa, errege eta Azpixuri, lortu dugu! Osaba, osaba! Kaixo, Sabina! Jauna, erasoa ditzera emango aldut. Bai, ideia bikaina da. Baina nola zeharkatuko dugu hori. Utzi nire kontu jauna. Johan, jaitsi zubia! Bai, horantxe jaitsiko dizu! Hor goian, arrapazazu!
Zer esan dit? Aba, zubia jaisteko noski. Geldiza zuei! Ez dut zihies egiten! Johan, nahikoa da orain goz. Ez dut orain dik bukatu. Inguratuta zaude. Ez, Wall Tricket. Zuzara inguratuta zauden bakarra. Eraso! Ez! Guazen atzetik, bixar! Hobe dugu aspixurik hil baino lehen maltzur hori atxilotzea. Lagun zaidazue, lagun zaidazue! Iratxoa eta untzau alden duitzazue nire gandi! Aspixuri! Aspixuri! Zoritxarrekoan ni! Oh, Saba, hain pozik nago. Aspixuri ez da iratxona, baina entretenitzaile bikaina izango dela uste dut. Ze gertatzen da orain? Jantzi eder bat egin diot eskergabeko honi, eta orain ez zuela jantziko esan... Garrata dut, garrata dut, garrata dut, jauna, inozo bat bezala jokatu beharrak ez du esan, inozo baten itxura izan behar dudanik. Oh, hain itxura, mitxia duzu. Zamutuko zara, Barbara Anderea, zu... Oh, benetan barregarria! Benetan barregarria! Ze esan dizun, Johan, Azpixuri barregarria da. Eta horrelaxe ezagutu nuen Azpixuri. Adiskidetasun eder baten hasera izan zen. Oh, potxokigarria izan da! Potxokigarria? Ederra ez da? Nire ustez bitxia. Jatorra. Zintzoa. Ederki! Potxokitu duzue! Bai? Ato Azpixuri lagunak izan gaitezen oparian zuretzata! Hene, mil eskertziriko! Gure adiskidetasuna lertu egin dela uste dut. Baina... Baldaukazu horrelako beste opari bat, Ziriko? Hau Barbara Andereari ematen dio danean. Iuhu! Eman dakizu nola erabili behar den! Noski, kaxa irekitzen duenean jarriko duen arpegia ona izango da. Ai, Bixar! Horrengo honetan Azpixurik aurre hartu didala dirudi. Urrengor arte laguna, kongi izan! Ja! Abur, Johan! Urrengor arte!